Ni naiz Manuel Oliden Kortajarena. Ja, ezin izan eskolan, hemengo eskolan. Eta hemen ja, bazen maizo bat Manuel Bayon, ematezuna klaseak arrantzalientzako eta tituluak eteatzeko eta hola. Eta orduan, ba, ni behakin argon asko dutinun, eta behak esan zian, tienes esagar tu titulu eso, porque te gusta, y, eta hasi nintzen behakin, eta misietan dugun, segun urteak, segun urte, ja, amasei urtekin, amasei, mesazpi urtekin, eta nintzen mekanika naval segundo. No, a ver, todo lo que tengo un título tal, que di un paso al frente. Baina nahi izan zian, orduan Don Manuel Calderón, famosu bat hori, egarran takua eta zerberan. Eta izan zian, tu no digas que tienes ningún título porque si no te van a enganxar aquí. Y no vas a ir a San Sebastián. Venian, dena juntzian ian, maiokoa ditzen hau. Ustedes, Juan Manuel Oliden? Si. Sí. Y esto? Bi tituluak. Jo, bakizu zein zion, hartu zian, alkalabozo. Kaja horrozen nahi zuen ba, hori txapaskuak, burniskuak, aferokoak. Eta hemengo patroiak zarrak izate zuten bapore txapaskuak ez zutela arrabatzen atunik. Eta, a ber zein, na, sozio bat eta ni, hori otarra best bat eta ni, junginun digunen bapore bat. Un año en el 65. Genuen bapore bat, etzan ziduten, bueno, apagar cuando podáis, eta oso erraxa. Baina hori da, demendikan. Ate genuen orduan, ia 2 milioi kreditua. Eta arbatzea genuen ondo, baina ez genuen, ezin dugu. Egun txasetik atorri, kaja da horosea. Dido tengo ganas. Yo, nosotros ya pescamos, pero esto no se podemos ocurrir nosotros. ¿Ta izena, barkuana? San Cayetano. Eta ya horrekin jubilatu nizan. Ha sido berakin da, berakin jubilatu. Ni esautu etemen, ba, horriak, ba, 25 bat ahi. Ia handiak etorri zian ean, egon ginean 4 o 5 guria bezalakua, txapaskuak, baina tokik ez zion. Eta gero, etorzu ginean biberoak inkarratuta, porque, claro, biberoa 40.000 kilo, 45 litro zekaten, eh? Eta etorzu ginean zanpatuta, ba, ondua jose genuen, da gaizki. Eta, bueno, konzitu genuen kanala handi joitia, ja, baina, ez genuen, eta jute ginean mitrikula saltzea. Ja, mitrikula zan gure bigarren etxea. Hemen gauzela bilera baten, esan zieten, zea gaizki zigoan, hemen egin sekretario bat eskuruzea. Eta inzun desfalko nahikoa. Eta egin una asamblea bat, eta orduan zuen nire koño presidente. Eta gizun nura amantzian, pena. Erdi, asamblea baten, eta zeon dena behai kulpa botatzen, eta zeon erdi negarra ez. Eta esan ziaten nalakotean, jendia eskualtza, eta esan ziaten, Manuel, tu tienes ese presidente de la cofradía. Dije, yo presidente de la cofradía, no, pues ya sabéis que no puedo ser, porque soy mecánico, no soy patrón, yo voy de mecánico. Y un mecánico no puede ser presidente de la cofradía. Pues cambiamos los estatutos ahora mismo. Eta intzian, estatutua cambiatu. Eta intziaten presidentea. Arregua, eta nintzen, ba, oita behatzi urte, presidente. Hau zen, eskofarria handiena, ose handiena. Bapore gehiena saltzezana, hau zen, Donostia. Porque freskotako martxa handia zekan. Hemen zen, barajas baino, gehiago, no, barajas ez de abia gatatzi gala gala. Ba, hemen atatzi zian, kamioia karraiakin nola, bat abestin dazetik. Bueno, ba, ostea da, arrazioek, ikutu zetezuek, segurazki bengo bentasarrak, eta igual compradoriak otesian moian itesan benterakin eta igual jartzesian 100 persona bai bentan compradoriak eta esportadoreak esatezian eta horiek gero zuten aste san benta igual aste san ba hasiko da 100tik 100 bestatikan landikan 100 99 98 hola sei santa
Naiz una arraia, esatzen mio. Zenba kaja, o zenba neurri. Hon beste. Bapore bat bizak ekartzen zuen, hola, jute zan, saltzen. Eta bapureak matekin nuen muestra, ose, arraia, ze muestra txekan. Igual zenbat ale, igual zan berroita marrekuak, berroikuak, ja oita bost, oita zeikua, ja zan fabrikako. Baina bestia freskurako. Eta bat zian, baina men sartzen zian bapureak, iunka, Hor, ezin sartuik eta hor kontxan, zai. Eta kubiertan arraia, Eta dira, bapore kubiertan, han tonduak intapatuta, eta han arraia. Basen usten, ite zutenak, freskorako, bat ez zuten kaldera bat. Arroa bat, ose arroa bat zan neurila. Arroa esate genion, baina pesatzen zuen oita bi kilo. Dale. Eta hurra, neurri bat, kaldera batean, hartu buruan, eta saltzea gute ziren. Sardinarak, gute ziren saltzea. Unia zion leheno, perrita lagoa hori izan, bueno, normala, muian. Eta unian, bueno, handreak, traje baino gitzikoten, baino jantzita, igarite zuten, Hola. Zosten bezala, gureta. Eta leheno etxe honde bekatuta. Eus, dena libre. Orduan dena libre. Ni gustuta hau hasi izan aldatzen, Ba, lehen esan dut bezala, ja bapuria ondiak intzian ian, ja, ba, hemen toki egitzen sartzeko. Eta orduan nahi hasi izan kabiatzen. Baina, eske gea bapuri txikiak, ja, hemen den zan denbora bat, hili genen ala lehatzetan, lehatzeta amura, eta bapuria txikiak bat zehozten, ba, berroiton lakuak, eta hola, oitamar berroiton lakuak, Baso esten, dozen erdi bat, o amar bat, baso esten. Eta gik jute zian lehatzeta, eskura. Baina, ja, geho hasi zian ian pelagikoa, famosua, frantzesak, eta, ja, ja, se akabo. Guk egin asko atunetan pelagikakin, pelagika frantzesa. Iek hasi zian, jo, baina egitez gioten, kristago, hasi ian lehatzan, Atzetan, eta behak hiltzen zian atzetikan. Eta gu etxia jute ginen nien, behak azizetan gabez da. Gaina, pelagika baino lehenu azizian bolantakin. Gauzen arrantzan, eta deitu zigun bermetarrat, kasan zebilena, kasan atunak kasetan, kasan, etorri askara, jorke, frantzesabek azidia eskopetakin tiroka guri. Eta jungia behen kontra eta tiroka. Jode, pasak ginen, eta junginen denak posizio hartu, eta denak junginen. Gerran bezala. Bera. Eta aliatu ginen, igual, entre gallego, euskaldunak eta orduan, junginen berren barko, bai, erriz, behen kontra. Aliatu ginen nien, zinosten denak karagatuak eta junginen behen gana, ni badak adilitu gara. Eta junginean begana, eta leina. Eta azkinean, batek, ja, gaztelano batek, josio batek, eta jendia, saltasan beste vaporea, eta zehuzten gerrazko vaporeak eta denak, bat espainola eta bestia frantzesa. Eta Carmen gunean zen, bat zen aiz, Carmen gunean. Eta hartu genuen hori lagrabiel, azkinean, porque gutxi zuten bat vaporeak barete. Eta hartu genuen, eta eman genuen agurela. Eta horri ginean, bi eunterdi remolkian, bapore guztiak, agurela. Sartu ginean kon agrabier, eta aquello era una alegría, la jende guztia, jode, si behar txuna probeta. Eta genuen, eta eskagetun notarioat, ikusteko zen batarra izekan, zen neurri izekan zariak, Total, que oído española etxan ondo portatu, porque total, toki batetik anzartu, eta ez dian entzioten. Guk oso aduna beti gukidu barra, nago, baza, que beak asko zian guk beti euskera ziteen, eta beak ez zekiten, euskeraz. Eta guk beria beti eitze genuen, eta azkenian, hasi ginean, klabeakin, beak ebaik klabeakin.
Gio segarrafoa, segarrafoa da, itxiten duzu, eta iten du ezana, konfendizat. Eta arte maila guztiak hartu genuen. Kaian, ere, gehien erabiltza zan hizkuntza? Ez? Ez, porque zan denbora txarra, ne denbora de bai txarra zan. Porque gu eskola dena erderaz, ikastolik ez zion. Eta gaina, nire amaita, nire ama oso ondo zekin euskaraz, eta nire aitare bai. Baina, esate jute, kalian, ezin zuten euskaraz egin. Galazia zekaten. Itxasoan, nahi zen duten bezala, baina gero nahi atorri eta... Hemen ez, hemen ez. Eta nire guatzen daiz, nire ama, nire aita kartzen altzela, garra atzetikan, kartzen altzela, ondarretan. Eta nire ama euskaraz lan batekin euskaraz tranbian, eta funtzionari bat horrela esan zion, señora, tiki kire gira donde su marido, pero para estar enterrada con él, o que? Osa hori kristian. Olako gauzak, osea, peor duan zion, eta guk euskaraz ez genuen, dena graderaz, dena graderaz. Hama egine hemen jaia zian la letxe. Fiesta de Carmen era vaporiak eta denak itxian zuzten. Jaiak goizian jaz izan, azte zan Diana, banda, la banda inda. Joatzen ez ondikan izena, la banda inda. Etortze zan, ba, zortzitan, bat, pi, bat, botatzen da, atxup, atxup. Etortze zan honea, hemen dena neska guztiak atzetikan, eta gizunak bai, gazteak, eta hemen dantzan, hemen azpien, dantzan dena. Hemen? Hemen, hor, kufrei azpien. Mintxe. Hor dantzan, geho jartzen zen berbena, jartzen zen berbena portabionez ez, hori irikia zen. Azte ginean amalauan, ja, baporeak azken egon benta zen amalauan. Ja, amalau, gaba, ja azte zen berbena. Amalau, amabost, amasei, emezazpi, eta horren gunean. Itxasua, goztio. Aia. Eta jode, ambiente bat de la leche.